suposatzen zen galderak izango zenituztela, idatziko zenituztela eta jasotzen ibiliko zirela. Bidean nonbait galdu dira, ze horrea ez dira oindikan galderak iritsi, animatzen zaituztet hori, baldin badituzue idatzita pasatzera. Josebak hitz egin ondoren bientzakoak jaso eta egingo ditu. Joseba Antxustegi Etxarte, Tolosatik datorkigu, Tolosako Irukide ikastetxeko normalkuntza arduraduna da, eta irakaslea, baina Pasaitarra da. Bere hitzetan neguan Tolosarra da eta udaran Pasaitarra. Nik ez dakit hor udan arraun garaia izateak ze ikusi duen, baina norbaite kontatuta badakita urtean oso pozik daula eta Donibaneko egin zitzaien harreran ane ontzala eta gustora gainera. Abilade asko ditu Josebak, gizarteko kultur suspertzaile lanetan aitzen da beti. Tolosako Galtzaundi euskara taldekoa da eta honek argitaratzen duen aldizkarian komikiak egiten ditu. Txikitan marrazkiak egitea gustatzen omen zitzaion da komikiak ere bai. Eta horrela, 15 urte zitunean bizaletasun horiek batean bildu eta komikiak egiten hasi izan bera. Berak esaten du, marrazki batean informazio asko dagola, eta horregatik komikia gauza askotarako balio duen tresna dela. Bere hitzetan, marrazki bati begiratzea, informazioz betetako pilula bat jatea bezala da. Irudiak informazio bat eskaintzen dizu, hitzen beharrik gabe. Marrazkiak eskaintzen duen informazio guztia oso segundo gutxitan jasotzen duzu. Testu bat irakurtzeak aldiz esfortzu handiago eskatzen du. Eta behar bada horregatik erabiltzen du berak marrazkia hainbat eta hainbat mezu bidaltzeko. Baina hau ez da berak duen abilade bakarra, ez da ona ekarri duena ere. Joseba adimen emozionalean aditua da, expertiz maila du, eta behar bada abilade hori erabiliko zuen bere ikastetxean duela hainbat urte, gaur aurkeztuko digun proiektua martxan jartzea erabaki zuenean. Bere lankideak proiektu hontan parte hartzeko nola animatu zituen da prozesuaren nondik norako azalduko digu oentxe. Bueno, kaixo. Asko personalizatu dut eta nik ez nituen animatu, Lankideak animatu ginen elkarri eta horrei esker, esker, baina, hementxe nago. Gauza da, komikiena hoi bai dala, igual, bai dala egila, guztiz, eta nire lankide batek esaten du, naizela bere aurkako, ez da, beak hitzez eta asko onroiatzen da, igual gaur ere alaxe ingo naiz, baina esaten du bere kontrako naizela antitesia edo, ez? Laburtuta edo gauzak ola pilulatan bezala ematen detela. Eta hor bueno, asmo hori da eta ea asmatzen dugu. Orduan, komiki bat egin hasiko gea, ze askotan Saratxagak eta Josunek bai, eta normala da, nik ere habilidade joikeko banu balaxen gonunez, zitatzitu Einstein eta zenbait jakitun, eta askotan komikitan ere bai horrelako gauza garrantzitsuak, esaldi garrantzitsuak azaltzen dira, ezta. Eta hemen dago, zaldieroak berrian egiten duena, Mieltxo, plastilina irakaslea, iraila, eta berriz ere iraila. Eta irailan ez da egit, ez du nahi, baietz ikusiko duzu. Zer hongi pasako dugu, nea, guazen barura, barron plastilina dago, ez da. Hala, badakit, nik erosi nuen, animo maixu. Eta, irailan nik uste hola ibiltzen gala askotan, ez da. Orduan, animo maixu, eta az gaitezen. Orduan, azteko kontu horretan nola demontra azten dugu iraila. Karo, azten balin baga beti bezala,
joder, hau, beste ez egizen, aztemagea, badaki horrela bukatuko dugun. Bukatuko dugu, porru eginda. Porru eginda eta gaina leitxe txarrez. Hoi okerrago dala. Orduan, bueno, bukatu ezakegu porru eginda, baino gustoa eta pozik. Orduan, beste komiki bat, hau Olariagarena da, eta hau ere oso urte batzuk jaso nun, eta asko gustatu zitzaidan, ez? Etengabeko ezezkoa, baiezkoaren ukamendia, ez? Ukamendia, urkamendia, horre beti egiten ditu nitz joku hiekin, eta ez alda ala. Beti balin bagaude ezinean, ezinetikan ezin da ez eratea. Orduan, azken finean, edo aldatzen dugu, edo bitu, begira, oazen antzarra perratzea, o beste gauza bat egitea, ez? Orduan, kexatikan mugitzeko asmoarekin edo, norberak mugitzen hasi behar du. Askotan, lehen ere esan dan bezala edo, gauzak konpondu behar ditugu eta konpondu behar ditu edo eskolak, edo konpondu behar ditu edo eskolak, edo konpondu behar ditu eskolak, edo jaularitzak, edo politikoak, edo ez dakizenek, edo... Bai, baina negandikane hasi barko gea, norbait egandikan hasi barko gea. Ezta? Orduan, azken finean, hor dago oinarria, ez? Norbean gandikan hasteko, asmo hortatikan. Hor, zuek dauzkazuen fitxa batzuek dauzkazue eta fitxa horietan utxik daude. Gauza da, prestatu genunean hitzaldia, esan genuen, jendeak zer eduki dezake, komikiarena ondo egon daiteke, azken finean, eukitzeko puntu bat errez gogoratzeko, mugitu bar gehala, badala garaia. Ez horrek guzti esan ez gela mugitzen, baina, beste poz bat egin, baina, Eta gero fitxa hor. Fitxa nik hemen beteta dakat eta zuei azalduko zaizuena da erdi beteta. Kontua hartzen baituzu apunteak oso ondo ni oso gustora egongo naiz, baina autoestimarako primeran egongo da, baina azken finean utxik egote hori da norbeak pentsatu beharko lukelako ea bere beak edo bere ikastetxean edo zer egiten den eta hortikan hasi eta azken finean bukatu beharko genuke noizbait fitxa hori norbeak edo bere taldeak edo hori osatzen. Hoi da idea. Eta fitxa hau gu daukagu, baina ere ez da gurea, soilik gurea. Orduan, guk Tolosan Irukit ikastetxetikan hasi genuen esperientziak kontatuko dut, eta orain dela 6 urte edo 2003an edo hasi ginenean dena berraztertuz eta gauza da helburu batzuk jarri genitula, ezta? Eta helburu horien artean jarri genuen pertsona erdian. Eta pertsona hori erresa da esatea, baina pertsona da pertsona. Pertsona naiz ni, pertsona da ikaslea, pertsona da nire lankidea, pertsonak gea guztiak ez gurasoak ere bai. Pertsona da helburu. Gero, beste helburutako bazan lantalde eraginkorrak izatea. Proiektu eta plan egokiak egitea, eta proiektu eta planen arteko loturak egitea. Eta, euskera denon artean indartzea. Euskera eta bar, denon artean indartzea. Lantalde eraginkorrena garrantzitsua da, ze azken finean lantaldeak badaukagu kultura igual taldeak izatearena edo, o taldean aritzarena, baina igual lantalde eraginkorrak izatea igual ere ez, ez dakit. Orduan, horiek horrela hasi ginen. Eta, aldaketa momentu hartan, kontutan izan zen hizkuntza komunitate guztia. Parte hartu genuen
hezkuntza proiektua eta hizkuntza proiektua, normalkuntza proiektua, beste proiektua, denak berritu eta rebisatzen egon ginen, ezta? Eta hori egin zen denon artean. Eta momentu hartan zuzendaritzak gidatu zuen hori. Eta zuzendaritza, igual ez hitzola itxi bat bezala, ze zuzendaritzan jende eragin ezberdinikoa zegoen eta dago. Orduan, orain, gu konturatzen gea, guk egin dugun ibileran gauza, azken 6 urte hauetan edo, ikuste ditugun gauza ezberdinako, gauza mordoa, eta esan jontxo, egia esan, desente egin dugu, baina, claro, hori esan bat ziguten, oain dela 6 urte, igual, bihotzeko eman eta bertan gatuko ginen. Orduan, gu nolabait ausartu ginen, baina ausartu ginen aurretik esperientzia bagendeukalako. Azken finean irakasleak ez bakarrik gure ikastetxean, ikastetxe guztitan. Ja jende neurri batean zailutakoa da. Dena daukagu gure esperientzia urtetakoa. Euskara ikasi dugu, ingelesa ikasi dugu, ordenagailuak. Ez dute existitzen ordenagailuak, eta gu hori sartu geha euskara, ez da, eta adibideo eta 10.000 jarri itzazkegu. Orduan gure ikastetxeko esperientzia lehengokoak hartuta, hor ja bazegoen nolabait laneko giro bat, eta horrek asko balio izan zigun. Horregatik azaltzen zaizue hor, dagoela bilakaera bat ez, AD, azkenan D bihurtu arte. Horrekin ere, esan nahiko genukena da, aldaketak ez direla egiten egun batetikan bestea. Aldaketa hau egiteko igual pasadia, ez da egit, 20 urte. Oainik azaldu bardetena azaltzeko pasadia 6 urte. Gauza bakoitzak badauka bere bidea, bere prozesua eta bere lana. Sinistu genuen, gai ginela, eta hori gako garrantzitsu izan zen. Eta sinismen horretan, izan zana nahiko garrantzitsu izan zen, azken finean, gu momentu hartan ginen, erantzuten genuen Tolosaldeko soziologia ezberdineko jendeari, bai ideologia eta bai arraza eta bai erlijio ezberdineko jendeari, eta hor, azken finean dago jendea pilpilan daude hainbat gauza ez da, eta hainbat kezka, eta orduan, antolaketa berri bat behar genunaren konstiente ginen. Eta hizkuntza eta bizikidetza positiboa sustatzeko gogoa genuen. Hori lortzeko, gure ustez ezinbestekoa zen emozioen eta sentimenduen heziketa lantzea. Eta orduan horrekin, gartu zitzaigun, hori izaten da baitera adimen emozionala, oain moda nahi dana jartzen. Orduan, hor hasi ginen formakuntza, irakasleen formakuntza formatzen lantzen. Baina ez izan gauza bat, esan oain denak, neurri batean. Hankak ere sartu izan degulako, baina hasiera batean lehenengo muina hasi zenean, izan zen, jende hasi izan sartzen borondatez, gogoz, eta horiek juntzian besteak kutsatzen. Ez da, eta formakuntza horretan, gero sartu zen ikasleak eta gero beranduago sartu zen ere irakasleak. Eta denak, harrituta ginen, sartzen zen jendea, ilusioakin ateatzen zen, talaniteko gogoakin, eta azken finean, eragiten zuen pertsonan, ez da, irakasleari berari eragiten zion, eta gero beak eragiten zuen bere inguruan, bere ikaslekin, bere lankidekin, eta horrek ere, momentu hartan ondo egon zan gauza batako batega izan zen, etzala izan, oain denak inbar dugu, historia, oso ondo. Batzuk bai, bestek ez, batzuk hasi ziren egiten, horiek hasi ziren, eta gero jendea juntzan gehitzen.
ez ginen egon zai denak batea sartzeko, baizik eta talde bat hasi zen lanean, eta talde hortatikan gero hasi ziren talde gehiago lanean. Azkemaga beti denok emar dugu, eta denok batean bar dugu, eta denok hori ere zaila da, eta ezin da ere eskatu, errespetua ere behar du pertsonak ere bere prozesua, bakoitza gure prozesua, gure bizitza daukagu, ez, eta aurra hasi bat. Prestakuntza eskaintza honek zuzendaritza taldeen espektatiba guztiak handitu zituen. Ondoren, irakasleak zein gurasoek ondorio bera atera zuten. Norbere konpetentzi emozionalak garatzeak onurak ekarri dizkiela bizitzako arlo guztietan. Norbere burua ezagutzeko eta emozioak era egokiagoan kudeatzeko, harreman positiboak izateko familian, lanean, lagun artean, eta azken batean bizitzako egoerei aurre egiterakoan estrategi gehiago eta hobeak izateko. Irakurri dut, iruditzen zait garrantzitsua hor esan dana, ez da? Orduan, karo, guk noski gure kezka genitun, ez? Eta gure konplexuak, askotan pentsatzen dugu, kanpoan dagoena hobeagoa dela. Eta batzutan bai, baina bestetan ez. Eta kanpokoa ekartzen bali badugu gurera, ja konpondu degula. Ez? Eta ere ez da hori. Orduan hor, dauzkagu, azaltzen dira kezkak, konplexuak, beldurrak. Baina ja, taldeak lanean hasten direnean, taldeak lanean ari direnean zentzu batekin, talde horiek beak elkarren arteko, pertsonen arteko harremanekin eta aberasten juten dira, lasaitasuna ematen dira elkarri, errespetoa ere nik uste ematen dela, ez di joazte dena batea, batzuk bai dira eta beste batzuk ez dialako gai hortan, ez dira ez gutxiago ez gehiago, beranduko etorreko dira, edo beste gauza batzutan nahi dira. Ze, klaro, nik adimen emozionala aipatzen dut, baina adimen emozionala bezala izan daiteke, ez dakize beste gauza bat, izan daiteke. Asmoa da, uste non ja esaten izinela, ja esiltzen. Orduan, kontua da, asmatzea zerbaitekin, ez? Eta sinistea. Gu ere, noski ez gara supergizakiak eta superirakasleak, eta askotan badakizute, gizarte honek trampa jartzen dizkigu. Eta trampa galantak guk soluzionatu behar dugu munduko pakea, eta bar, etxeko batikan hasita baita ere. Orduan, guk egin behar dugu dena. A ber, guk gizartearekin batea, ez? Euskalduntzen, bestean, gizartearekin batea, ez? Orduan, holako gauzataz kontzientizatea garrantzitsua da. Eta ikastetxe batek ematen ditun, eta lankideen artean ematen ditugun pausoak hortaz kontzientizatea garrantzitsua da. Paper honek, fitxa honek, guri ere hortan laguntzen digu. Horretikan ematen zuen. Emaitzak eta ondorioak. Lantaldetan adibidez, lantalde ezberdinak daude. Badaude adibidez, irakasle batzordetan, badaude igual 42 talde daude. Gurasoak daude sartuta aisialdian, kiroletan, adimen emozionalan, festetan, hizkuntza normalkuntza batzordetan. Ikasleak baita ere. Ikasleak dute txaranga. Daude 40 begirale berri aurten. Hizkuntza normalkuntza batzordeare badago. Gurasoak egon dira jardunaldi batzutan behaiek azalpenak ematen, oain Santanderren.
Guraso behaiek egon dira, behaiek ikastaroak ematen ikastetxe bertan, beste guraso batzuei. Orduan, talde gaina, horietako talde asko autonomoak dira. Behaiek proposamenak egiten dituzte, lantzen dituzte, proposamenak egiten dituzte beste taldei, zuzendaritzari, lankidei. Guzti honen eragin azkenean oso positiboa da, eta lankidetzan aritzeko animoa eta gogoa gaina bultzatu egiten du. Eta noski, gaina identifikazio ikastetxearekiko, gure lanarekiko implikazioa, proiektuarekiko implikazioa, asko laguntzen du. Eta gero gaina, espero ez dezun abia da hartzen dula. Guk egia esan, ez genuen espero guzti hau. Nahi genuen, deseatzen genuen, neurri batean, baina ez genuen espero horrelako abiadan jutea, eta abiada handian junda. Orduan, emaitza batzuk jaso ditugu uste baino lehenago, eta hori oso pozgarria da. Beraz, balorazioa, jontxo, ausartzea merezi du. Eta, hombre, merezi du, eta ez gabotako paetan kontra. Merezi du, eta posible den bideetatik abiatuko geha. Gure bidea, oaingoz ondo dijoa eta bideetako bat izan daiteke. Konstientizatea garrantzitsua da, lehen esan dut hori. Eta guretzako adimen emozionalaren garrantzia esan dizeu, baina, ez dut ere ez bereziki, aipatuko eta askotan, baina ez dut ere ez bereziki horrekin tematu nahi. Ikasitakoa guzti honetatik. Azkenean, norbera jabetzen da, edo norbera jabetzen da eta jabetzen gara den artean, baina, proiektu bakarra indartzen da. Gure hezkuntza proiektua aberasten duten proiektu eta plan osagarria ditugu. Eta gure identitatea indartzen da. Identitatea indartzen da ikastetxe bezala eta pertsona bezala, ez? Gure ikastetxea ez da berdin orain eta joan urtean. Edo joan urtean eta oain dela bi, eta aurrera jotzen badugu espero ez ez. Aurrekoan ere bai lankidekin eta hitz egiten, justu aurtengo kurso hasieran uste genituen zenbait zailtasun egoki gainditu ditugu. Joan urtean igual kurtso bukaeran pentsatzen genuen gure bide honek hainbat oztopo txiki bazituela eta jarraitzen ditu izaten, baina batzuk garbitu egin dira. Orduan horre ikastetxea berkokatzen da ia egunero, eta gu pertsonak ere berkokatzen geha, gure pentsamendua, gure kontzientzia aldatzen joten da. Loturak egitea talden artean, proiektuen artean, oso garrantzitsua da noski. Horrek indarra ematen du, talde indarra, talde bezala juten zarenean, beste zakitz nola ze adibide jarri, baina bat deno dakizute hori ala dala ez da. Eta gainea bereziki, baloratzen maizute, zure emaitzak edo zure lana baloratzen badute, horrek berrindartu, bermotibatzen du taldea, pertsona, eta ilusioa, implikazioa, arrakasta partekatzen da, dena gaudenean guztua bakizute ze jatorra gehan. Hobe da jatorri biltzea eta guztoi biltzea marmarka baino. Hori zerk errazten du. Gure kasuan, ikastetxe haundia geha esango genuke. Gure kasua ala da behintzet. 3 ikastetxen batu ere amantzan bere unean, eta orduan bakoitzaren hoberena hartu zen, eta orduan horrek, batasun horrek indarra ematen du.
Gero, hirukidek bera, berri izateak nahi eta ezko berritzea suposatzen zuen, ezta? Egitekotan egin dezagun ondo, errezetarik ez badugu ere, ausartu egin geha. Gero, lan erraldoi hori orokorrean ondo planifikatu izan da. Aurreko esperientziak kontutan izan dira eta hasieratik talde eraginkorrak bilatu izan dira. Estamendu ezberdinen artean komunikazio eman da. Ebolaketak egin, entzun, erantzun, egin dira. Ebolaketak egin, adiz lehen FQM eta ez dakit ebolaketak nola egin behar diren, baina ebolaketak egin behar ditugula hori garrantzitsua da. Funtzionatzen duten taldeak errespetatuz berriak sortu dira, eta ia beti partaideen indarrak, gogoak eta nahiak zainduz. Garrantzitsua da hori. Indarrak, gogoak eta nahiak zainduz. Adimen emozionalak gure lana ongi egiteko irrika eta ilusioa berritu du. Gure indarretan sinisteko aitzakia eman digu. Indarrak ere metatu ditu. Hasieran irakasle batzuen gogo sortutako taldeak besteak positiboki kutsatzen joan da. Gainera, gure lan honen erakusleio funtzioa betetzen du. Pertsona egokia toki egokian dago. Ez nahiz bazai gustatzen, ez dakit esan, agenda 21, hango arduraduna izatea edo hango lan taldean egotea, behartzen badiat ere alper-alperri gongo naiz, nire papeleta kumplituko eta segi aurrea, ez? Orduan, garrantzitsua da jendeari galdetzea, hitz egitea, kokatzea, ez? Eta lantaldei dauden baliabideak eskaintzea ere, bai. Eta gu, baliabideak ateatzen baliabide zukua ateatzen espezialista geha. Baliabide gutxi balin badago ere, saiatzen geha horre bai materialak eta bai lankideen artean hori aprobetxatzea. Zer dagoen etxean, eta etxean dagoenetik hasi, eta gero karriko dugu kanpokoa, baina etxetik hasiko geha. Horrek ere gure arteko elkarri erakustea eta gure arteko prestakuntza ere laguntzen du. Informatikari buruz dakinak laguntzen dio beste bati eta dakinak ingeleseko ez dakize metodo, igual lagungarria da euskerarako. Oain bai. Bueno, orduan, ez duguna egin behar azken finean, proiektu bat edo zama bezala hartzea, eta ilusioa, ausardi eta komunikazio ezak, hori noski txarra dela, eta proiektu bakartzatez hartzea, irukide edo dana. Hartzea, taifa serreinoa bezala, han daude ez dakiz zeintzuk, hanbesteak, eta bakoitza berera. Eta gainea, nik saltzen balin behar nire zela hoberena, hobeto eta izorratu dadila ez dakiz zein, kiroletakoa. Hori baki bezetz. Guzti honek sortu du dokumentazio bat, beste batean esango dola zein dan, eta dena den sortzen dugun dokumentazioan eta hor bai esan nahetena da azken finean gu bai proiektu eta planetan eta bai garrantzia ematen digula elkarren arteko loturak egitea. Balin gaude, oain adibide jartzeko temura ez da baina, elkarren arteko laguntza garrantzitsua denez, balin gaude ingelesa lantzen, eta ingelesa nahi balin badi adjetiboarekin, adjetiboa landuta dago. Euskeran, balin bagea tutoritzan lantzen harremanak ikasleen artekoak, harreman horiek izan daitezke, landu daitezke ere, nola izan daitezken euskeraz noski, edo noiz izan daitezken gazteleraz, edo noiz izan daitezken ingelesez, eta bar. Orain, guztien laburtzeko, dakat hemen tramankulu bat, hau ere da materiala aprobetxatzeko hau trastozar bada,
Eta honekin, ez dakit gogoratuko zaten esandakotaz, baina igual gogoratuko zaten etaz. Ze, azken finean, adibide bezala erabiliko dut, eta musika instrumento bada, metalofono bada, eta metalofono, bueno, ez dakit musikak, Gauza da, aldapeko sagarraren joko detela, Euskalduna etorri eta kontzertu eta guzti. Ordu. Entzuten da? Ez da entzuten ere igual. Baina, bueno. Ondo, ez da? Ordu. Kentzen den nota bat, eta ea ze gertatzen da. Kendu dezaket beste bat, ez da? Kendu dezaket. Eta badakizute ze gertatuko dan. Orduan badakizuten ze gertatuko dan, azken finean, nota guztiak dira beharrezkoak abesti bat ondo jotzeko edo soinu egokia izateko. Orduan, lankidetzan denak gea notak eta denak gea beharrezkoak gure ikastetxeak ondo funtzionatzeko eta bentzet doinu on bat izateko. Besterik gabe eskerrik asko.